I epalaguno ongi etorri lasotxapelen kanale, ongi etorri hori zentzeiz turbo eta jarretuko dugu gure Outrun berezarekin, eta zerretik Outrun guztien jarretzailea zerretzen guztioi euskaraz argizenei eta Galari bat kampaina bai hemen ona zuzenean honekin aurrera ez dakit zer moduz modatuko nahi zen, baina beno jokoa nahiko family friendly da. Vale, hemen zailagoa da. Gasolina holtz. Gasolina gutxi berri bere, laugarren. Vale, joango gara urrengo mapara, a ver. Honekin gure kotxerik onena da.
goazen. Hirugarrena. A ver. Vale. Honekin agurrera. Kaka joan egin zait. Bigarrena. Nivelez ego gara. Zain dut, aurrera jarraitu dezakegu kanpainarekin. Vale, guazen hemen. Vale, bidea zabalagoa da.
Hasi naiz berriro posizioa galtzen, Hasi dugu. Kontzentrazioa egon behar da hemen. Ongi bestela partida joan alzeizu pikutera. No ez dago txarto, rekord berria gainera. Joango gara hurrengo lasterketarekin. Ja. Nori berandu dago. Honekin agian nitro ez dauka askorik, baina zer baino gehiago entzatu da. Ez da pentsatu ere. Eta hasi dugu. Denbora berdina. Ondo. Vale, guazen aurrera. Zenbat vuelta.
zerbait hartu behar nuen. Bueno, hirugarrena. Conforme. Guazen horra. Vale, azkenengo bi zirkuitoak. Gau ez, hobeto. Itxure ezberdin ematen dio. Gara batzen guaz... Horbien artean, bai oso ondo. Lehenengoak. Ez dago txarto. 15...
segundo magostik. Konforme, eta azkenengo lasterketa bideoa amaitzeko. A ver. Pues da bide ikusten. Horregaiten da apur bat interesgarriagoa. Nitro ez dut ikusi. Ez ere ikusten. Beste nitro galdu. Bueno, goazen. Azkeneko buelta hori eta hirugarren mentxa garatzen garen. Hirugarrenak. Rekor berria, helburua lortu dugun. Bale, gainditu dugu Sudafrika. Gainera kotxe berria lortu dugu. Bueno, lagunok hau izan da den, espero gustoko zen zaizuela, eta horrengoan gehiago agur.